Arabako dantza taldeek bere lurraldeko dantza sorta ezagunetariko bat eskainiko digute, Ziekoko dantzak. Eta ondoren, Arabar Errioxatik atera gabe, Eskuernagako makil dantzen zikloan aurkitu ditzakegun bi dantza. Ziekoko dantzei buruz esan, irailaren 8an plazako Ziekoko patroia den plazako Ama Birjinaren egunean eskaintzen diren dantzak direla. Esan behar da ere, garai batean mutilek egindako dantzak zirela, baina ondoren neskek hartu zuten protagonismoa. Ongi etorria eman diezaiogun, Arabatik etorritako dantza taldei, Gasteizko Adurtza dantza taldeari, Gasteizko Eguzkilore dantza taldeari, Dulantziko Aize dantza taldeari, Kanpezuko Joar dantza taldeari, Gasteizko Jare dantza taldeari, Aretako Untzueta dantza taldeari eta Aretako Urkabustaitzako dantzariak taldeari. Aurrera ba, Arabako dantzariak Ziekoko dantzekin.